14 urteko mutila. Carmen Bastidarekin egon eta hilabete batera, pakete bat iritsi zen etxera. Carmenek berak igorria. Barruan, ustai kuadernotxo bat zetorren. Kaieraren azalean, nire bidaia Chicagoko Kongresu Eukaristikora, 1926ko ekaina eta uztaila jartzen zuen. Ricardo Bastida gaztearen egunerokoa zen hura, izen bereko arkitektoaren semearena. Aldean eramateko moduko libreta zen, 16 zentimetro luze eta 10 zabal. Kartulinazkoak zituen azalak, eta barnean lerro horizontaldun orrialdeak. 86 orrialde zituen guztira. Ricardok berak zenbatuta zetozen orrialdeak. 86 orrialdetatik 94 idatzita. Bastidaren kaligrafia 14 urteko gazte batena zen. Carmenek sumatu zuen jakin mina piztu zitzaidala Ricardo gaztearen egunerokoaren aipamena egin zidanean. Dena den, neure bostean pentsatu nuen gauza intimoa izango zela egunkari hura, eta horrezegatik ez nintzen tematu hura eskatzen. Eta begira, ezer esan gabe, Carmenek berak jarri zidan eskura. Notatxo bat zekarren halaber. Ume kontuak dira, baina badazpada ere, Carmen. Zain nago, 32 atean ontzirantzea noiz hasiko, eta Ricardo gaztearen egunkaria atera dut poltsatik. Nik egin behar dudan bidaia bera egin zuen hark 82 urte lehenago. Nik hegazkinez egin behar dudana, berak itsasontziz.